ikurriña esanaz, eta ikurriña erraldoi bat igoaz, Donostia guztia eta Gipuzkoa guztia geurea diren simboloak ospatzeko. Hala ere, diputatu nagusia ondoezik jarri da, eta azken momentuko ezbehar hau dela eta erabaki dugu ekitaldia bertan bera geratzea. Igo egingo dugu ikurriña, baina ez dugu ezer berezirik egingo. Iritzen zaigulako ez dela momentua horrelako ospakizun bat egiteko. Thank you.
Zoriontsu eta maiteki Gantzatuko eta gurri goxoetan Ederrena maitia Pozez agortzen dezure torrera Nere bihotza pilpila urkitzen da zu ikustean Zoriontsu eta maiteki Gantzatuko eta gurri goxoetan Ederrena murizkak talau harinak Dira bihotze zuretzat eginak Nere oina nahi lukete Dantzik ederrena ongi bete Zuretzat nere maite pulit Paregabea sutagar maita asunez Natorkizu eskaintzera Murizkak talau harinak Dira bihotze zuretzat eginak Nere oina nahi lukete Dantzik ederrena ongi bete Zuretzat nere maite pulit Paregabea sutagar maitasunez Natorkizu eskintzera Azken orduko berrien gaindi Bersoren bat komen izan Era ontako ez ustekoak Desente dira bizitzan Erdi galduak gaude gu ere Zuetako askon gizan Eta Martinen ondo ez hori Ezer ez dadila izan Egun handi bat izan ziteken Herri baten begitara Baina urruti bideratua Zaigu gure begirada Naiz ilusio zurbildu zaren Ekitaldi honetara Martin zuretzat gure txaloan Eta gure besarkada Kontua kontu hau jasotzeko Gaur izan dugu aukera Sentimentuen isla baitego Ikurriña den bandera Batzen gaituen sentipen baten Ikurra nola dan bera Ez espainiar ta ez frantziar Euskaldun sentitzen gera Estatuk egiten duten Zarrin posak eta lana Ondo dakigu ondo elkartzen Ondo biltzen gure gana Ta adibide eder bat dugu Gainean zabaldu dana
Aizea gogorrastindu arren, aizeak ez dara amana. Denok dakigu biltzeagatik, inorrez daitekeela bil. Herri proiektu aurrerakoi bat, ez ote daukagu hurbil. Musika talde batek zioen, oso jaio, oso abil. Bandera oro trapua dela, aizerikan espadabil. Aizeak jartzen baitu herri bat, eta ikurrin bat martxan. Aizeak jartzen baikaitu fogan, gabiltzanean zalantzan. Gaur ikurrina zabaldu dugu, gero baten esperantzan. Noizbait berriro zabaldezagun, askatasunaren plaza. Gauresiak hitz egin behar zuen, diskurso polita zeukan, gobernukide ontzako oso egun unkigarria eta berezia izan delako, guretzat gogorra izan baita balkoian espainola jarri behar izatea. Beste inposaketa bat gehiago, bizi ditugun hainbat eta hainbat bezala, ez bakarrik Foru Aldundian, baita ere hainbat eta hainbat udaletxetan, baina lanean jarraituko dugu, lehen bertsolariek esan duten bezala, ikurriñaren haizeak, dantzan egin dezan, asko zobe, gaur egun baino. Eskerrik asko guztiei etortzeagatik. Eta eskatzen dizuegu pazientzia pixkat izateko, bertan hartatzea itxaron egin behar dugulako, eta gero lehen esan bezala ikurriñaren igoerari ekingo diogu. Eskerrik asko.